Grabatzen ari garen unean, goizeko ordu biak izateko 25 minutu falta diren honetan, Zubizarretak eta Morga Etxebarriak, Senar eta Eskirozen aurka, Beasaingo Antzizar pilotalekuan jokatu duten, binakako B-serie txapelketako lehen jardunaldiko, lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Lehen partidan ez bezala, bigarrenean, ez da ez ustekorik izan eta Senar eta Eskirozek favorituek 22 eta 15 irabazi diete. Zubizarreta eta Morga Etxebarriari gogoratuko dugu pilotari bakoitza zein egoeretatik iritsi den binakako txapelketa honetara. Batetik Irai Zubizarretak lauterdiko txapelketa nagusia jokatu du. Bi partida jokatu behar izan zituen ligaiskan sartu aurretik, ligaiskan sartu zenean beretzako ikasgai bat izango zela esan zuen berak ere. Lehen partida Neri Jakaren aurka ez zuen itxura ematerik izan, ez zuen lehiakor izatea lortu, bigarren partidan Iñaki Artolaren aurka, Artolaren lesio bat arteko behar baino errazago irabazi zuen, baina 18 arte, hau da, une garrantzitsura arte oso lehiakor izan zen Iraitz, gerora partida oso zaila zuen, Jokin Altunaren aurka, 7an utzi behar zuen amezketarra, eta horiek lan zailak izaten dira, eta agur esan behar izan zion txapelketari, baina behintzat, partida onba jokatuta. Bestalde, Aimar Morga Etxebarriak azken urte hau oso gora beratxua izan du, Amorebi eta Etxanoko atzelariak, eta txapelketa honetan sentsazioak berreskuratzea izango du helburu nagusi. Baina Senarrek maila harrigarria eman du B-serieko lauterdikoan. Normalean pilotari luzetzat daukagu Beña Senar, baina lauterdiko distantzian ere erki moldatu daitekela erakutsi du, eta aurten naiz eta ez zuen fasea pasatzerik izan, sailkapen fasea pasatzerik izan, maila erra eman zuen, Eiguren aurka lehiakor izan zen, Eskiro zierraz irabazi zion, eta azken partidan Joanes Bakaikoa egokitu zitzaionez, Bakaikoa eta Eiguren eta Bakaikoa B-serie maila horretan bi oilar nagusietakoak dira, eta azken finean Beñat Senarrek lehiakor izatea lortu zuen, baina partidak aurrera ateratzerik ez. Eta azkenik Josu Eskirozek ere lauterdikoa jokatu du, berak ere ez du itxura ona eman, egia da lehen da biziko partidan final zortzirenetan Unai Alberdi oso erraz gainditu zuela, eta hor pentsa zitekeen Josu Eskirozek behar bada lauterdian paperon bat egin zezakela, baina ez zen alakori gertatu, eta horren ondorioz pinakakoan pentsatzen jarri zen beste atzelari oro bezala. Partida hasiera esango nuke gogorra izan dela, oso gogorra, baina ikusi da batetik Beñat Senar sekulako jokoan dagoela. Saketik hasita sekulako erritmoa sartzen dio partidari, Sotamanoz ere asko eman eta asko luzatzen du, eskuinez ere, eta gero ezkerrarekin esango nuke ezkerrairea gaurkoan funtzionatu diola, eta horrek Aimar Morga Etxebarria atzeko kuadro horietan ikeragarri sufritzera eraman du, eta lehenengo zatian esango nuke bete egin dela Amorebi eta Etxanokoa, bai Senarrek eta bai Eskirozek asko behartu dute, asko ibili beharrean izan da, eta Irai Zubizarretak ez du laguntzerik lortu ez, azkenean asko arrotzen zuten pilota, Iraitz al izan duenean sartu da, eta behintzat bederatzinakora arte partida oso berdindua joan dela esan daiteke. Iraitzek ere izan ditu, bere uneak hor aurrean hartu duenean joko aldatzeko gai izan da, zerbait egaitik handa B-serie mailako izar nagusietako bat Irai Zubizarreta ere, eta alde horretatik esango nuke horrek mantendu dituela bizirik ez, egia da, Aimar Morga Etxebarria naiz eta ezin nagusitu eta asko ibili beharrean egon bada ere ez duela pilotari galdu, eta hori funtsezkoa zen bikotegorriarentzat, baina 12 eta 9 iritsi dira, bederatzina berdinduta joan eta gerora, 15. tantora arte, 15 eta 10 ipini dira aurretik, baina gero Irai Zubizarretak sekulako bolada hartu du, 12 eta 15 ipini dira
edo hurbildu dira gorriak, baina Iraizu Bizaretak sake errematean 3 tanto jarraian egin ditu, oso garrantzitsuak ere beretzat motivazio hartzeko, eta horri ikusten da ez, Iraizu Bizaretak zer nolako gaitasuna duen partidak zain daudenean ere tantoak ateratzeko eta partida iraultzen behintzat saiatzeko. Gaurkoan ez du lortu, 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, baina hor behintzat hurbildu dira apur bat, eta hor behar bada Senar eta Eskirozi dardarak etortzeko aukera bazegoela pentsatzen genuen, baina ez zaizki etorri. Eskirozek bere mailan jarraitu du, eta esango nuke Senar gainera partida amaieran igo ere egin dela, jarraitu du eskuinarekin oso bizi jokatzen, ez du erritmoa jaitsi inondik inora ere, eta gainera Ormabikoaren bitartez tanto der bat amaitu du, Iraizu Bizarretak berak ere sinatzekoa, eta azkenerako 22 eta 15 emaitzarekin favoritoek lehen puntua eskuratu dute, Senarrek eta Eskirozek. Zubizarretak eta Morga Etxebarriak berriz hurrengo partidara txaron beharko dute lehen garaipena eskuratu ahal izateko. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengo gehiago izan duzue, bitartean on izan, agur.